ekimentzat errekonozimendu hau oso garrantzitsua da. Errekonozimendu honen bitartez egiten duguna da nolabait berdintasunarekin daukagun konpromesua finkatzen dugu. Gure helburua honetan lan egiten jarraitzea da. Kirolean, beste esparru batzutan legez ezberdintasunak oraindik ere ugari dira eta nik uste dut gure erantzukizuna hor dagoela, ezta? Guretzako bikaintasuna funtsezko balore bat da, bikaintasuna ulertzeko eta bikaintasuna lantzeko beharrezkoa da berdintasuna ere bide horretan lantzea eta guk egin gura duguna da gure jardueretan, gure egunerokotasun horretan genero ikuspegi hori txertatu gure lanean, ezta? Beste alde batetik, animatu nahi neuke ez bai, kirolarekin erlazionatutako erakunde eta egituretan ere, emakunderekin bat egitea, ibilbide honetan, eta danon artean, kirola berdintasuneko esparru bat bihurtzeko.